Kaixo eta ongi etorri Jakindunera, gaur zatiki baliokideak ikasiko ditugu. Hasteko ikasiko dugu nola ateratzen diren zatiki baliokideak. Horretarako adibide honetan ikusi dezakegu nola daukagun. Alde batean daukagu bi bosten eta hemen irudikatuta daukagu bi bosten, oza, bost zati eta bi marraztuta. Beraz, hemen adierazita daukagu bi bosten. Eta aldiz, alde horretan daukagu adierazita lau hamarren. Ikusi dezakegu lauki berdina 10 zatitan bost beharrean zatitzen badugu, eta lau marraztan baditugu ikusi dezakegu azkenean proportzioak berdinak direla. Osa, hemen eta hemen zati berdina daukagu marraztuta. Beraz, esan nahi du bi bosten eta lau hamarren zatiki berdinak direla, baliokideak. Beraz, azkenean gu jakin behar duguna da, hauek ateratzeko egin behar duguna da, goiko eta beko zenbakia zenbaki berdinarekin biderkatu. Adibidez, kasu honetan egin dugu bider bi, oza, bi bider bi lau, eta bost bider bi 10. Beraz, lau hamarren bi bosten zatiki baliokidea da. Adibidez, egiten badugu bider iru, izan gitzateke bider iru 6, eta bost bider iru 15. Beraz, 6 15 ere, bi bosten zatiki baliokidea izan gitzateke. Hau frogatzeko, baliokidetasuna frogatzeko formula hau erabili behar dugu. Hau da, guk goiko zenbakia eta urrengo zatikiaren beko zenbakia biderkatzen baditugu. Eta hauek biak ere, oza, beste aldeko goikoa, eta bi bidera 10 eta lau bider bost eginez, zenbaki berdina eman behar digu. Beraz, kasuetan egiten badugu bi bidera 10 gurutzatuta, hauek biak gurutzatuta. Eta hauek biak gurutzatuta ematen digugu 20 bi aldeetan. Hau esan nahi du, berdinketa hau esan nahi du, zenbakiak, zatikiak baliokideak direla. Eta horrela frogatzen dugu baliokidetasuna. Bale, beste alde batetik ere ikasiko dugu zatikiak simplifikatzen. Hau lortzeko egin behar duguna da zatiki bat, kasu honetan egin dugu biderketa, beraz. Simplifikatzeko da, bi zenbakiak zenbaki berdina egin. Beraz, kasu honetan egiten dugu 6 zati iru 2, eta 15 zati iru 5. Beraz, kasu honetan 6 15 simplifikatu dugu bi bosten izanik. Osa, zenbaki txikiagoak. Baina hau, kasu honetan, hau da egin aldaitekeen bakarra, baina ikusten badugu hemen zenbaki handiagoak lortzen direla eta gehiago zatitu daitezkela, adibidez zati bi eginez berriro edo zerbait, egiten da horrela zatiki laburtezin bat lortu arte. Eta horrela egiten da simplifikatketa. Orain, adibide batzuk egingo ditugu hau hobeto ikasteko. Lehenengo ariketa honetan eskatzen digute 3 zatiki baliokide ateratzea. Beraz, atalean daukagu zatikia bieren da. Hauek, beraz, honetan, zatiki baliokideak ateratzeko egin behar duguna da, zenbaki bakoitzari, goikoari eta bekoari, zenbaki berdinarekin biderkatu. Beraz, adibidez egingo dugu, goiko zenbakia bider bi, eta beko zenbakia bider bi. Beraz, zatiki baliokide bat izango litzateke bi bider bi lau, eta hiru bider bi 6. Beraz, bieren zatiki baliokide bat izango litzateke lau 6-ren. Beraz, orain, egin alduguna da, berriz egin, baina bider bi beharrean, orain bider iru. Beraz, egiten badugu bi eren, hau izango izateke, zatiki baliokide bat, orain egingo dugu bi eren, bider iru eta bider iru. Beraz, bi bider iru 6 eta iru bider iru 9. Beraz, bi eren den beste zatiki baliokideak izango izateke 6 9. Eta azkenik egin dezakegu bi eren bider lau, adibidez. Beraz, bi eren bider lau eta bekoa ere bider lau, hemengo litzai guke bi bider lau 8, zati iru bider lau 12, beraz, hau izango litzateke, bi erenen hiru zatiki baliokideak, lau 6-ren, 6 bederatzean eta 8 12-ren. Orain urrengo atala. Egin behar dugu berdina. 6 8-ren hiru zatiki baliokide atera, beraz, egin dezakegu goiko zenbakia eta beko zenbakia bider bi, hasteko, beraz, 6 bider bi 12, eta 8 bider bi 16. Eta hau izango litzateke zatiki baliokide bat. Orain, bider iru adibidez. 6 bider... Oberena eta errazena da egitea zenbaki alik eta txikienak. Horregatik egiten dugu bi bider iru eta bider lau. Beraz, 6 bider iru eta 8 bider iru. Hau izango litzateke 6 bider iru 18 eta 8 bider iru 24. Beraz, beste zatiki baliokide bat izango litzateke hau. Eta azkenik egin dezakegu bider lau, beraz, 6 8-ren
bider lau, eta bekoa ere bider lau, 6 bider lau, 24, eta 8 bider lau, 32. Beraz, zatiki honen, 3 zatiko baliokideak izango litzateke 12, 16, 18, 24, eta 24, 32. Eta azkenik, zehatele egingo dugu orain. Beraz, baliokideak ateratzeko, zenbaki txikienagatik biderkatzen, bider bi hasiko gara. Beraz, 5 bider bi 10, eta 50 bider bi 100. Beraz, lehenengo zatiki baliokidea 10 100 da. Orain, 5 50 bider 3 egingo dugu, goiko zenbakia eta beko zenbakia. Beraz, 5 bider 3 15. Eta 50 bider 3, 150. Beraz, bigarren zatiko baliokidea, 150 izango litzateke. Eta azken zatiko baliokidea, eskatzen digutelako 3 bakarrik, izango litzateke 5 50 bider lau adibidez, egingo dugu, goiko zenbakia eta beko zenbakia. Beraz, 5 bider lau 20, eta 50 bider lau izango litzateke 200. Beraz, azken zenbaki baliokidea, 20 zati 200 izango litzateke. Eta bek dira 3 zenbaki baliokideak, 3 zatiki baliokideak. Orain egingo dugu bigarren ariketa honetan eskatzen digutena da alderantzizkoa. Daukagu zatiki batzuk eta eskatzen digute zatiki laburtezinak lortzea. Zatiki hauen zatiki laburtezinak, hau da. Zenbaki bakoitza, zenbaki berdinagatik zatitzea eta hori egin ezin laburtezin izan arte. Beraz, adibidez daukagu 15 eta 18. Beraz, hau 5, azken zenbaki hau 5 denez eta ez denez zenbaki bikoitia, zati bi ezin dugu egin. Adibidez, baina zati 3 egin dezakegu, izan ere bat gehi 5 6 da, eta 6 3-ren multiplo bat da, eta 8 gehi bat 9 da. Beraz, 3-ren multiploa denez, zati 3 egin dezakegu. Beraz, hasiko gara zati 3 egiten bi zenbakiei, laburtzeko, beraz, 15 zati 3, 5, eta 18 zati 3, 6. Beraz, kasu honetan, 5 ezin da zati ez egin, bakarrik zati 5, eta 6 egin daiteke zati 2, baina biak ezin daiteken zenbaki berdinagatik zatitu, hau da zatiki laburtezina. Ezin da gehiago laburtu zatiki hau. Beraz, hurrengo atala, kasuetan daukagu 30 eta 54. Biak bikoitiak direnez azken zenbakian, egin dezakegu zati 2. Baina, kasuetan nahi dugunez aliketa gehien laburtu, hoberena da, zenbaki aliketa handienagatik zatitzea. Beraz, biak 3-ren multiploak direnez, egin dezakegu zati 3, zuzenean. Beraz, egin dugu zati 3 eta zati 3. Beraz, 30 zati 3 izango litzateke 10, eta 54 zati 3 izango litzateke 18. Beraz, kasuetan daukagu 10 eta 18. Beraz, 10 bikoitia da eta 18 bikoitia da. Beraz, hauek biak zati 2 egin dezakegu. Eta orduan, gehiago laburtu daiteke ariketa. Beraz, egiten dugu zati 2 eta zati 2. Beraz, izango litzateke 5 eta 9. Eta kasu honetan, ezin dezakegu zati zenbaki berdinagatik zatitu hauek ze daukagu 5 eta 9. Beraz, ez dago zenbaki bat, biak zatitu daitezkenak. Beraz, hau izango litzateke zatiki laburtezina. Eta azkenik badaukagu 25 zati 75. Beraz, biak bosten amaitzen direnez, egin dezakegu zati 5. Eta zati 5. Beraz, 25 zati 5 izango litzateke 5, eta 75 zati 5, 15 da. Beraz, hemen daukagu 5 zati 15. Eta kasu honetan daukagunez 5 eta 5 ere egin dezakegu berri zati 5. Osea, hau ez da laburtezina, hau gehiago laburtu daiteke. Beraz, 5 zati 5 eta 15 zati 5 egin dezakegu zenbaki berdinagatik, beraz, izango litzateke 5 zati 5 bat eta 15 zati 5 3. Beraz, ja orain, hau, ezin dugu ezer gehiagogatik zatitu biak batera, beraz, honen emaitza bateren izango litzateke. Eta azken ariketa honetan, 3. eskatzen digutena da gai ez ezaguna atera, osea, x izkia zein zenbaki den atera. Beraz, hasieran azaldu dudanez, zatiki batzuk baliokideak direnean, hau konfirmatzeko, egin behar duguna da, hau bider hau, osea, 8 bider x, berdin 20 bider 10. Beraz, berdinketa hau egiten badugu, x atera izango dugu. Beraz, egiten dugu 8 bider x, 8 bider x, berdin 20 bider 10. 20 bider 10. Beraz,
hemen daukagu 8 bider X, eta hemen 20 bider 10 200. Beraz, egiten badugu, hemen isa despejatzen badugu, egiten dugu 200 zati, hau pasatzen dugu zatitzen, beraz, zati 8, eta horrela lortzen dugu isa ateratzea. Beraz, egiten badugu 200 zati 8, kasoetan ematen digu 25. Beraz, isa hau 25 izango itzateke. Eta beraz, 8 hogeiren berdin 10 25. Hemen X honetan jartzen 25, atera duguna. Eta berriz, behatalean berdin egin behar dugu. Beraz, egiten dugu 25 bider bederatzi, baliokideak direnez izan behar da X bider 15. Eta orain hemen jarriko dugu. Beraz, 25 bider bederatzi, berdin X bider 15, eta kasuetan egiten badugu 25 bider bederatzi da 200 da 25 berdin 15 bider X. Beraz orain, X despejatzen, pasatzen dugu X 15 hori hemen biherkatzen dagoen pasatzen dugu hemen zatitzen, oza, 225 zati 15 berdin X. Eta beraz, X izango itzateke, zatiketa hau, 225 zati 15, eta ematen digu X berdin 15. Beraz, kasu honetan, zatikia izango itzateke, baliokideak direnez izango itzateke 25 15-en berdin 15 zati bederatzi. Beraz, X honen lekuan jarri barko genuke 15. Eta hoi izan da guztia, gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.